momentu hau errepika ezina da. Momentua pasada, ezin dut itzein, orden hartuko tarte handiagoa. 5 minutuaik errepika ezinak dira. Bideoa errepikatu ahal izango zu, mino beste momentu batetik. 5 minutuaik, hola noz, errepika ezinak badia. Norbeak ez du mezi bere almen guztia, bideratzia 5 minutuetan orainan eotea? Norbeak ez du mezioi? Zuk mezizu orainan eotea? Baiezkoa, iruditzen zait entzun dutela, ja, bai, bale, mezizu, bale. Bueno, batzutan iruditzen zaizu mezizula, beste batzutan badirudi iruditzen zaizula, etzula mezi. Ala dirudi. Proposamena, eguna, zatitxo txikitan hartu. Gaur, goizin alduten orainena egunaz. Saiatu, ze goizoi etzaizu inoiz errepikatuko, zure bizitza guztian, zure unibertsun egongo zan denbora osoan ez da errepikatuko. Inoiz ez da errepikatuko. Dudik bazu? Espero, ez. Goiza pasada, eguerdian alduten orainena egonaz. Orainan alduten gehiena. Alduten txertatuna, alduten arnasea, honek esateu arnasea egon da orainan egoten dut, beno, probatu. Arnasea erneotia ez da erabakarra, bat juzu aurretik jondia bideo batzuk kontazitzaiten, ikusi? Edo ez ikusi, izu esku. Nio orainan egon. Orainetik bizi, ez da inoiz errepikatzen. Helburu ez da zu itiotzia, baizik eta ohartzia. Nola bait, ohartuko za. Zeinek bizitu dune bizitza. Gure bizitzan, 40 urte arte, tarte pile badozte, adibidez, lanetik atera eta itxea jonga kotxez, zenbatetan esan dugu, ostras, zein egidatu du. Momentu hortan, ez za orainean, pentsamentutan, batzutan atsegina, batzutan kantari, denetikan, mino orainez. Egon zaitezke kantari eta orainin, egon zaitezke pentsamentuta erne eta orainin. Entrenatuta. Entrenamendu mentala hortako da. Hau ez da bide bakarra, Ez. Hau da bide honena? Ez dakit. Bideo bik badaude, agian zutzat, bai, bilatu. Bilatu ze bestela ez horkituko. Berez, zuza bidea, zure gando. Ekin. Eta momentua altzun osotasun guztia orainan euki. Poliki hobetzen jongo za. Oraina bezala.